Egia da gauzak asko aldatu egin dira. Eta hori norbaitik pentsatzen ari bada guztiz ados nago berarekin. Zergatik zen eta azken finean badago orain mugitzen dira plataforma batean, plataforma oso oso potente batean, non guztiz konektatuta daudela, ez bakarrik haie, baizik eta beste mundu batzuekin. Adibidez, orain ikusten dutenean youtuberrak, batzuk youtuberrak dira latinoamerikarrak, estatu batuekoak edo erresuma batuekoak. Osea, da, osea, eta dakite zer gertatzen den Finlandian, zer gertatzen den ez daki non, eta zer gertatu den en Big Brother ez daki nondik. Orduan, orain dago dena konektatuta. Eta horrek ekarri ditu, pues, aldaketak oso sakonak baita haien identitatea direla eta. Orain identitatei buruz hitz egiten dugunean, hitz egin badugu teknologiei buruz. Zer eta nerabetasuna eta urtzaroa baita ere, zeta bakarrik ikusi behar ditugu, ez da, ume txikitzoak nola hartzen ditut ez tabletak edo haien gurasoen mugikorrak, eta nondik ikusten dituzte orain baita ere marrazki bizidunak. Lehen nahi petzen genituen marrazki bizidunak, ez da? Orain adibidez Peppa Pig. Peppa Pig dauka kanal propio baten YouTube-en. Ez daki badak oso, baina badago kanal propio de Peppa Pig. Orduan, Peppa Pig genetan tableten bidez ikusten dute, orduan, ja dau engantzatuta lehenetik. Orduan, egia da, eta ja urtzaroan sartuta eta nera bezaroan sartuta oso garai garrantzitsuak dira eta zuek badakizu zergatik zen, eta haien identitateak sortzen, ez da, eraikitzen dituzte, dena, ez da, barneratzen dute, eta da batez ere, eta ikusi behar dugu zer ikusten duten, zen, eta zer ikusten duten da haien izpilua, kanpoko izpilua, eta dena kanporatuko dute, ez da, eta horrekin lotu eta poliki-poliki barneratu izan dituzte hainbat kodigoak, gizonezko kodigoak eta emaskumezko kodigoak, eta ikusiko ditugun moduan, gizontasunari buruz hitz egiten dugunean gizontasun asko dauz.